Elkarrizketik, geuk ez da egin den, elkarrizketik da iman hori bat izeai, eta ezkerra nahi txego zen momenan alabia iragozei, hemen dagoena, zeberak pasagozken elkarrizketa hori, eta patxik transkribatu bat, eta benetan oso interesanti zen da, zen ematen dago ikuspuntu bat, lehengo peloti sana, desberdine, hasierako pelotari zen ibilbidiz, lan egitxezin, ondu guztixen zide, orduan gara isetan, zelako bidaiak itxasitzu esan, zelako bizimodu eroien, eta piloa frontoitzen indizan, Imanol, Zaragozan, Bigon, Madrilen, Bartzelonan, da gero kanpun batan, Jerren bai, Filipinetan, kontetan dauzelan Filipinetan eltzeko motoren bueltie, Mikel Kairora, handik Indiara, Kalkutara, Delhire, gero Tailandiara, azken Manilara etzeko. Eta horra hartzen dane argazkize, sari bat hartzen dagoena Manilako frontoien da. Da, azkeneko frontoie izen zen Daytona, berana. Eta hau, da, Daytonako argazkize, eta hemen agertzen da, bera, hemen. Eta bigarren elkarrizketako protagonisti dela Juan Mari Txino gengoa, bebai agertzen da, hemen argazkize. Eta orduan, honek argazkize garai batetik besterako saltu bebai representetan dauze da, Imanolen azkenengo beran kiroli bilbideko azkenengo urtiek, eta Txinon beran kiroli bilbideko lehenengo urtiek. Hor zen, Maria Rosario Garrutia, Mari Carmen Galdós, Amaia Urkidi eta Maite Arrazola. Eurek laurek juntzien Ameriketara, eta eurek bilbidi zelako izen zen jakitzeko asmoz. Dira Huespalbitzen eta iparraldien Newporten, Amaia Urkidi egon zan Miamin eta Maite egon zan Daniel. Da, hasieran aldaketa itzela, markinetik urten eta arajutie, batez be, 60. hamarkadan juntzinentzat. Orduan, hau zer zan eta azer zan, zeuken bape bezer ikusirik. Baina baitziela 60. hamarkadan be, Amaiak ez baterako esatozkun, bera juntzala 87 eta behitzen du jakola dana itzela. Zile txikitzela, kotxikitzela, supermerkauek itzela, supermerkau eta funde be, paketik betanak zile itzela, ez nime zintzen dule litro bat erosi, galo bat erosi bizen dule, dana gintzutzen jakola. Hasieran eskutzekin, jolas deben, gero eskularru ibinitxe bebai, gero hortik ja pasau ziren zesta txikire, eta azkenien ja zesta hondire edo, zesta puntare. Martínez hemengo lehenengoko frontoie, 1720 urtien dauela hori inde, eta arkupe inguruen retratuen atalien, lehenengo eta bain eskerrak nahi daun keixo zemon, hau zibarrutzeai eta zestapuntaren lagunak elkartiai, batez ez Feliz Larrinagai, horrek lako asko ezelako argazkixek, eta hori gaitxe dugu zer zinio hau egin ez da. Hemen nahi izen dugu, frontoiek zen munduko puntu ezberdinek ekarri nahi izen duguz. Gehixen bat, argazki zarrak bi, eta zestapuntaren mundue zelan zabaldu da, adierazten dabe.